Goizeko 9:13 EH Bilduk azaroaren 18-rako manifestazio nazionala deitu du Bilbon, Euskal Herria eztabaidaren zentroan egotea eta arazo nazionalei eman beharreko aterabidea jomugan antolatu dute mobilizazio hau. Zita honetaz eta gaurkotasun politikoa hitz egiteko gurean da Unai Urruzuno, EH Bilduko bozeramalea. Egunon, Unai. Egunon. Bueno, zein izango da azaroak 18-ko aldarri nagusia? Ba, izango da, nazio bat garela, eta ala garenez, gure nazioaren aitortza ere onartu behar dela instantzia ezberdinetan, eta hori horrela izanik, herri honek baduela bere etorkizuna erabakitzeko eskubide betea. Bizka bat aldarria hori izango da, baina uste dugu erreparatu behar zaiola ere, ba, azaroaren 18-an, edo bueno, datozen hilabeteetan, gure uste zabalduko den abagune politikoari, ez? Eta bagaude dirudienez, Espainiako gorteetan, investidura berri baten atarian, eta eratuko den gobernua, guk espero dugu, alderdi eskartiarrek osatutako gobernu bat izatea, baina era batekoa izan, zein bestekoa izan, guk uste dugu zabalduko den fase politiko honetan, eredu territorialaren estatu espainolean eredu territorialaren inguruko eztabaida puri-purian egongo dela, maiganean egongo dela, eta bizka bat abagune horretan uste dugu ba, Euskal Herritarrok, Euskal Herria bera agenda politikoan sartu behar dugula, ez? Alegia maiganean kokatu behar dugula, eta bizka bat zentzua edo, ez, zergatik da importantea azaroaren 18-an Bilboko kaleak betetzea, ba, esateko Euskal Herria ere nazio bat dela, bere eskubidea hautatzeko ba eskubidea izan behar duela, eta hori ezinbestean estatu espainolak, gobernu espainolak era demokratikoan abordatu behar duen kontu bat dela. Kurtso Asierekin bat eginez, zu zeuk ere adierazi zenuen nazio auzia izango zela erronka nagusia, aipatu duzu eztabaida, baina herritarrak zer dolako proposamen eta ekintza zehatzetan nabarituko du hori mai gainean dagoela? Ba bueno, guk uste dugu lehenik eta behin zabaldu behar dela eztabaida bat, ez? Eta behingoz ze herri honetan ja badaramagu ja denbora desente asko, ez? Esango genuke ia ez azken gerra karlistaren ostean honetaz hitz egiten. Guk uste dugu 21. mendean auzi politiko hauek, gatazka politiko hauek era zibilizatu eta demokratikoan abordatu behar direla. Orain arte ez da egon estatu espainolik horretarako, eta aurrerantzean ere ikusiko dugu ote dagoen. Zabaldu behar da eztabaida hau, eta zentzu horretan urrats batzuk berehala ikusi beharrean gaude, edo ikusi behar da gutxienez Espainiar eskerrak baduela borondate bat, baduela beste egiteko modu bat eskuinaren gandik ezberdintzen duena, eta momentu honetan gure zeregina edo gure egitekoa zentzu honetan hori izango da. Jendarteak zertan nabarituko duen, guk uste dugu momentu honetan estatu espainolean bizi den krisia ere azken batez auzi honen ondorio dela, ez? Alegia konpondu ez den eta aterabiderik eskaintzen ez zaion auzi honen urte luzez luzatzen doan auzi honen ondorioa da, eta bizitzen ari garen testu inguru politiko berezi hau ere uste dugu hortik eratortzen dela. Beraz, uste dugu badela gai bat presente dagoena, eta zentzu horretan burujabetzaren bidean aurrera egin ahala eta eskubideak erdiesten joan ahala, guk uste dugu herritarren bizitzetan eta ere hori nabarikoa izango dela. Askotan hitz egiten dugu momentu honetan ditugun erronketaz, garaiko erronka bezala izendatu izan ditugun hainbat erronka ditugu mahai gainean,
eta bakoitzaren identitatetik harago, bakoitzaren pertenentzia, bueno, es asmoetatik haratago uste dugu burujabetza badela lehen mailako ba tresna bat, ba erronka horiei ere era egokian aurre egin ahal izateko. Hitz egiten ari gara trantsizio energetikoa, hitz egiten ari gara elikadura, hitz egiten ari gara zaintzaz, osea, uste dugu ba burujabetza dela lehenik eta behin ba bueno, erronka guzti horiei era egokian aurre egiteko behar dugun tresna politiko ezinbestekoa. Madrileko kongresuaren osaera dela eta bertan ba, gobernuak behar duen babes interes hori dela eta jakingo nahiko genuk ere, ea honek abaguneare ematen duen ba, euskal agenda, euskal preso, agenda soziala edo eta euskara berako arloetan sakondu alizateko. Bai, guk aurreko legealdian, ez? Ja badaramagu eduki dugu lau urtetako legealdi bat, bueno, aukera leio gisa edo izendatu genuen gobernu batekin, eta guk aukera leio bat gisa ikusten dugu alegia. Ez dago ezer idatzia, ez dago ezer akordatua, ez dago ezer sinatua, baizik eta lau urtetan zabaltzen den espazio horretan sartzen gara nolabaiteko lau urtetako sokatira eten gabe horretan, ez? Eta guk esan genuen, bada aukera berezi bat, orain dela lau urte, historian lehen aldiz eratu zen Espainian gobernu bat PSOE eta bere eskerretarago dagoen beste alderdi baten aurrean, eta jakin gabe horrek zer emango zuken, guk apostu egin genuen hori esploratzeko eta hori ahalik eta gehien ba profitatzeko, ez? Eta lau urteren ondoren ba ikusi ditugu, ez? Egon direla akordio batzuk, erdietzi direla ba bueno, lorpen batzuk hainbat ere mutan, eta zentzu horretan bigarren legealdi gisa horretako legealdi horren aldeko apostua egin dugu. Uste dugu orain emaitza elektoralek zenbakiek ematen dutela horretarako, eta guk esan bezala guk apostu egingo dugu berriro ere halako gobernu bat eratu dadin. Zergatik, zuk esan bezala ba horrek aukera batzuk zabaltzen dituelako edo gutxienez jokuzelai bat marrasten duelako ba bakoitzak bere helburuak eta bakoitzak bere bai eskakizunak mai gainean jartzeko. Guk aurreko legealdian hiru bloke nagusi kokatu genituen Espainiar gobernuaren mai gainean. Alde batetik zen auzi territoriala, nazio auzia, komentatu duguna, beste alde batetik zen agenda soziala eta beste alde batetik zen ba espetxe politika, ez? Espetxe politika nolabait salbuespenekoa bukatutzat eman behar dela eta espetxe legedi ordinariora ba urratsak eman behar zirela. Hor zentzu batean ikusi genituen egindako aurrerapenak edo lortutako emaitzak zeintzuk izan ziren, agenda sozialean ere hainbat eta hainbat akordio erdietsi genituen, eta egia da, hirugarren blokeari zegokionez, alegia auzi territorialari zegokionez, ba behar bada hori ez genuela lortu maiganean jartzea. Uste dugu, datozen lau urteetan horretarako parada egongo dela. Ze aurrekoan zergatik esen lortu edo zergatik esen modu publikoan sarri. Guk uste dugu zabaldu behar baldin bada eztabaida hau parada edo bai egoera historiko baten aurrean gaudela. Alegia badugulako independentista katalanok eta independentista euskaldunok eta galegoek ere egin batean ba bueno, hor zenbakiak eta blokeak mugitu ditzazketen indar korrelazio bat. Horrek eskatzen du gure ustez gure arteko gutxienez minimoen arteko akordio bat. Alegia, jakinda ere, hipotesi independentista, soberanista, momentu honetan, Katalunian eta Euskal Herrian, ba oso fase ezberdinetan daudela, nola erdietsi genezake jokuzelai amankomun bat, gerora, Estatu Espainiarra, gobernu Espainiarra interpelatu alizateko, ez? Orduan hori da egin behar den ariketa, baina horrek aurretiaz eskatzen du ere, guk geuk herri bezala ere, Euskal Herrian bertan ere, gutxieneko adostasun batzuk lortzea, ez? Orduan zabaltzen den EP honetan uste dugu
ba, horretarako baliatu behar dela, eta behinik behin Euskal Herria Bildu horretara joango da. Atzokoa, egun esanguratsua izan zen Euskararekiko, formalki entzunali izan zen Euskara lehen aldiz bertan, baina hori bai ezpala Europako Kontseilutik dator, Euskarak badirudi itxaron beharko duela ofizial izan dadin, zer nolako balorazio egiten duzu bi puntu hauetaz? Bi puntu hauetaz, ba, lehen balorazio orokorra da, ba, bueno, eman diren urratsak, ez? Eta gero Europakoak, ba, bueno, nola baiteko, ez? Ez, gazi gozo sentsazioa gusten duen, eman den lehen urratsa bere horretan positiboa dela, eta uste dugu guk geure buruari, ez, Euskal Herritarrok, Euskal Alderdiok, Euskal Eragile anitzok egin behar diogula bizka bat, planteamendu bat geure buruari, eta alegia da atzoko lehen urrats txiki eta esnaiko hori nola bilakatzen dugun atzera ezinezko edo itzulbiderik ez duen egoera batetan. Positiboa da Madrileko Kongresuan euskeraz hitz egin ahal izana, horren eraberean nola baiteko aitortza bat dakarrelako. Importantea da Europar Batasunean ere euskara, ba, bueno, ofiziala izatea, baina horrek gero nolabaiteko hori emango balitz ere, ez, eta hor ikusi ditugu ere gobernu espainiarrak Europan aurkeztu dituen aitzakia, ez, teknizismo horiek, aitzakia baino ez diren kontu horiek kontutan hartuta ere, noizbait helduko balitz bai Kongresuan eta bai Europar Batasunean euskara normaltasunez erabili ahal izatera, behar bada aurkituko ginateke nolabaiteko egoera kafkiano batean non Europar Batasunean ofiziala den, baina tuteran edo baigorrin ez den, ez? Eta ba, bueno, borroka horretarako ere, hemen oraindik ere pendiente edukiko dugun borroka horretarako ere gu uste dugu badela, ba, bueno, pausu importante bat, baina bueno, ez da gauzatu, ez batean, ez bestean, oraindik ez da gauzatu, eta guk uste dugu, ba bueno, ez, lehen esan dudan, abia puntu bat baldin bada, saia gaitezen, abia puntu horrek atzera biderik ez izaten. Bai, horra aipatu duzunaren arira intzutzen, Maria Txibitek kurtso hasierako elkarrizketa batean Navarra Televisionen aipatu duena da, EH Bildurekin inoiz ez duela hitz egingo euskara ofizial bilakatzeaz Nafarroa osoan. Adierazpena abia puntu hori delarik, arlo horretan nola eragingo du EH Bilduk? Bueno, a ber, inoiz ez, eta a ber, guk uste dugu alako, ez, baiestapen kategorikoak politikan ezin direla, ez politikan ez beste bizitzaren esperruetan inoiz egin, ez, alegia abade hau ez da nire aita, esatea arriskutsua izan daiteke. Hemen egoerek bilakaerak izaten dituzte, eta ba, nik uste dut hemen borroka hegemoniko bat planteatzean datzala gakoa, ez? Eta borroka hegemoniaren baitan aurrera pausuak ematen direnean, zentzu komunean aurrerapenak ematen direnean, ba, bueno, beste aukeren agertokiak zabaltzen dira. PSN badakigu, ba, bueno, euskararen etzaia edo bai, euskararen kontrako militantea dela, ez? Gutxienik. Baina bueno, Nafarroan uste dugu, ba, zentzu batean ere, bai, ematen ari direla beste urratz batzuk, eta ikusi dugu ere, ez, ba, bueno, eratu den, Nafarroan bertan eratu den gobernuaren akordio programatikoan euskararen inguruko akordioa ez dela guretzat batere egokia. Baina uste dugu hau saiestezina den eztabaida bat dela, eta aurrerantzean ere, ba, bueno, iskutatu edo saiestu ezin izango daitekeen eztabaida bat izango dela. Orduan hemen ez Euskal Herria Bilduk bakarrik, baizik eta euskaltzaleok eta euskerari bere lekua aitortu nahi diogun on arteko agenda bateratu batetarako beste ematen du. Ez, euskeraren auzia erabat zabalik dago Euskal Herri osoaren luze zabalean, ez bakarrik Nafarroan,
Azaroaren laurako ere itzordu bate daukagu Bilboko kaleetan, Euskararen kontrako, bueno, larraldi judiziala salatzeko ere. Baina hori hala izanik ere, ez, bai instantzia judizialetatik, bai PSN edo beste alderdi batzuen ingurutatik egon daiteken Euskararen kontrako jarrera horretatik aparte, guk uste dugu, ba bueno, esan bezala, gai hau agenda politikoaren gainean dagoela eta irtenbide logikoak bilatu behar zaizkiola kontuari, eta ze momentu konkretu batzuetan badirudi heltzen ari garela non ez ikastea eta ez jakitea ez dakit, ez, zerbait positiboa izango balitz bezala aritzen diren batzuk, ez? Nork ez du nahi bere seme alabek ahalik eta hizkuntza gehien jakitea. Baina horretaz gain, euskera gurea da, euskera herri honetako hizkuntza da, eta horri aitortu behar zaio dagokion lekua, besterik gabe. Aipagai izaldatuko dugu, izan ere iragan den astean politika orokorreko eztabaida izan genuen Gasteizko Legebiltzarrean, bertan Iñigo Urkullu lehendakariak aipatu zuen EH Bilduk estrategia duala duela, batetik akordioa lortzeagatik eta bestetik Alientzen bitartez presioa areagotzeagatik. Hori egia da? A ber, nik uste dut hori edozein herritarrek bizka bat, ez, panorama politikoa, bizka bat, panorama politikoa ezagutzen duenak, bueno, duenarentzat nahiko sinez gaitza egiten den kontu bat dela. EAJ garazo bat dauka, gutxienik, honekin, behinik behin. Eta da, jada ezin dela izkutatu, jada ezin dela saiestu, bere kudeaketa eremu batzuetan dituen arazoak. Ez? Guk oso kontziente gara hemen badaudela arazo batzuk estrukturalak direnak, oso faktore kompletsuek zeharkatzen dituztenak, eta oso zaila dela horiek kudeatzea eta oso zaila dela horiei irtenbideak eskaintzea, ez? Eta berriro diogu, trantzizio energetikoa dago, emigrazioaren kontu guzti hori dago, eta halako hainbat arazo daude. Baina badaude beste arazo batzuk, da berriro diot, ja lotuak daudenak, politika egiteko modu batengatik, gestio eredu batengatik, eta ja da hori herritar guztiek ikusten ari diren kontu bat da. Alegia, Osakidetzan arazoak baldin badaude, ez dakit nolako aliantza konspiranoikoak daudelako ez dakit zeinen artean. Jendea egunero joaten da bere osasun etxera, jendea egunero joaten da bere ambulatoriora, eta ikusten du izugarrizko arazoak dituela lehen arretarekin, izugarrizko arazoak dituela pediatria edo ez dakit nolako zerbitzua ekendu diotelako, udaran bere osasun zentroa itxi dutelako, espezialista batekin itzordua ematen, zazpila betetara ematen diotelako, orduan horren atzean ez dago inolako aliantzarik. Horretan dago, jada, berriro diot, iskutatu eta saiestu ezin daitekeen arazo bat. Arazo bat. Eta EAJak, jada, badirudi arazo horiek gero eta gehiago akumulatzen ari dela. Arazoak daude Osakidetzan, arazoak daude Ertzantzan, arazoak daude hezkuntzan, aurten hasi dugu kurtso eskolarra, 10.000 aurrek garraio publiko edo eskola garraio barik aurkitu direnak egunean bertan, guzti hori zer da? Guzti hori zer da? Guk uste dugu, dela jada, politika egiteko, gobernatzeko eredu agortu baten ondorioak. Eta hori onartu beharrean nolabaiteko teoria konspiratzaileak, ez? Eta negazionistak, ez? Osea, badirudi Urkullu, ez, igo dela olatu negazionista eta konspiratzailera, ez? Alegia, nik dana ondo egiten dut, hemen ez dago inolako arazorik, dena doa ondo, eta norbaitek esaten baldin badu gaizki doala, bueno, badagoelako, ez, aliantza, hor, ez dakit judeomasoniko bat, ez dakit nune izkutuan, eta, ez, alako mezuak botatzen dituena. Orduan, bueno,
guk uste dugu hori bere pisuz erortzen den ba, errelato edo narratiba bat dela, eta uste dugu behar bada EAJ hemendik eta hauteskunde autonomikoetara, ba, bueno, ez, osea, mezu hori esartzen, ez, saiatuko dela, baina, bueno, berriro diot, uste dugu gizartean ez duela sinesgarritasunik. Hain zuzen ere, hauteskundetara begirare, legebiltzarrean ere badago, oraindik egiteke eta onartzake dauden legeak alanola hezkuntza legea dota oraimen historikoarena, osasunarena, trantsizio ekologikoarena, giro honetan lege berriak eratzeko borondatea zailagoa izango da? Guk berriro, bueno, askotan esan dugu. Guk lege bati edo zein akordio hori baiezko edo ezkoa ematen diogu edukien arabera. Hezkuntza legea guretzat oso importantea da eta dakigunez bere garaian egon zen hezkuntza akordio bat. Guk esan genuen eta orain ere esaten dugu. Orain, bueno, enmendakin fasean gaude, uste dut urria hasiera arte ikusiko ditugu. Bueno, nolako enmendakinak mai gaineratzen diren eta ikusiko dugu horren ostean nolako testu artikulatua eratzen den, baina testu artikulatu horrek bere garaiko akordio programatikoari erantzuten baldin badio, Euskal Herria Bilduk baiezkoa bozkatuko dio hezkuntza lege horri, trantsizio energetikoaren legea. Gusten baldin badugu lege horrek jasotzen dituela trantsizio energetiko batek Euskal Herrian, kasu honetan, EAEN, behar dituen gutxieneko ba, ezinbesteko batzuei, gure baiezkoa izango dute. Baina berriro diot, edukiaren arabera. Alegia, kontua ez dela akordioa bai, ala akordioa ez, baizik eta da, ze eduki jartzen den maiganean, eta guk geuk, behin horren arabera erabakiko dugu, bakoitzarekiko posizionamentua. Horre, hauteskundeak ere gertu daude. EH Bilduren mai politikoan, hauteskunden arloa ze puntutan dago eta zein da bide horria? Ez, ba, bueno, ja badago Euskal Herria Bilduren mai politikoaren mai gainean, ez, gai ordenetan, hauteskundeak badaude, ze ekainean izango dira, baldin eta aurrera painik ez baldin badago, ez? Orduan, ba, bueno, ja bagaude gehienez ere, ba, hori, 8-9 hilabetetara, eta uste dugu, ba, bueno, horrek eskatzen dituela, ba, bueno, prestaketa batzuk. Bide horria, ba, bueno, bide horria ez da bide horri berezi bat. Gu ja badaramagu hainbat urte gure, ez dakit nola esan, gure jardunbide politiko instituzionala definitua daukaguna. Guk ikusten dugu lehen esan bezala hemen badaudela arazo batzuk, berriro diot, batzuk estrukturalak direnak, beste batzuk kudaketa eremuari dagozkionak direlarik, eta uste dugu Euskal Herria Bilduk baduela ba, gaitasuna, baduela perfile programatikoa, ba, bizka bat gu guzti horiei, ba, bueno, ez, erantzun egokiak ematen joan ahal izateko. Eta hori da esarri dugunei bilbidea, eta hemendik eta autonomikotara, hauteskundetara ere, ez da zentzu horretan eserre berezirik maigaineratuko edo azaleratuko. Uste dugu Euskal Herria Bilduk azken denboraldian, zentzu horretan bai erreferentzialtasuna eta bere lana nolabait saritua izan dela jendartearen aldetik, nolabaiteko ba, nortasun bat eta ez dakit, seriotasun bat ere gauzak abordatzerakoan erakutsi duelako, eta gu geu horretara joango gara. Ados. Aipagaitu nahiko nuke ere baitare, Sigma Bi etxeak Elmundo egunkariarentzat eginiko inkesta batek lehen postu ematen diola EH Bilduri, zer deritzozu emaitza horietaz? Sartu gabe inkesta horrek zehazki dioenaren inguruan, nik uste dut badagoela pertsepzio bat edo ba, egon dela jauzi bat edo azelerazio bat herri honetan
hauteskundei dagokionez eta ea saltzen naizen. Orain arte EAJak eduki du garaitezinaren kondizioa nolabait onartuta. Maiatzeko eta ondoren uztaileko hauteskundeen ostean hori pitzatu egiten da. Zergatik? Ba, ikusi delako leku batzuetan posible dela EAJari irabaztea, Gasteizen, Gipuzkoan, Araban oso gertu geratu gara, Bizkaian ba izugarrizko jauzia egin dugu. Guk uste dugu eta inor gutxitsi gabe eta inolako arrokeriarik gabe, baina Euskal Herria Bilduk eman duen jauzi horrek ba pertsepzio sozial batzuk ere aldatu ditu eta orain guk ez dakigu lehen indarra izango garen edo ez dakigu enkuesta horren fidagarritasuna zenbaterainokoa den, baina bai sumatzen duguna da jendartearen artean ba jada jendeak aitortzen duela edo onartzen duela edo pentsatzen duela Euskal Herria Bilduk irabazi ditzazkela hauteskunde batzuk eta hori bada maila subjektiboan ba izugarrizko aurrerapen bat eta uste dugu ere hemendik eta hauteskundeetara hori izango dela ere, hauteskundeak barne bilduko dituen marko komunikatibo bat alegia Euskal Herria Bilduk gailenduko du EAJ eta horretan aritu beharko garela. Eta guk zentzu horretan hau ere askotan esan dugu, antzietate gabe jokatuko dugu. Ez dakigu, lau urte barru, hauetan izango den, edo lau urte barru izango den, edo noiz izango den, Euskal Herria Bildu gorako joera batean dago, eta guk uste dugu autonomikoetan ere irabazi edo ez irabazi joera hori mantenduko dugula. Ba, denbora gainera heldu zaigu, nahi urruzuna eskarmilak eurean izateatik. Ba, zuei eta nahi duzuen arte. Informazioaren aria, Naiz Irratian.